ni Vicente niz, Mauleta, sortzez Mauleta niz eta Maulen bizi naiz, baina lan egiten dut Amikuz eta Ortzibarreko gau eskolan. Hasi nintzen 10 hilabetendako behar izan nuen ordezkapen bat egin, eta geroztik ez dakit AEKak adoptatu ninduen, ala nik AEKa adoptatu nuenez, baina 22 urte daramazkit hemen gau eskolan permanente, bai gau eskolan eta bai AEKan. Hasi nintzelarik 2002an beraz, ziren gau eskola oso tipi bat zen, beste Donapaleko beste karrika batean, 35 ikasle ginen, eta hori azkenean hemen handiago duela 4 urte, hor baditugu kasik klase guziak egoitza honetan, eta joan gira urraska gure ikasle kopurua emendatzen joan da, eta urtengo ikasturtean badugu 100 ikasle, pasa. 100 ikasle, 12 taldetan banaturik eta 8 erakasle gira. Animazio taldeak ere bai laguntzen gaitu, ikaslek osatzen dute animazio talde hori eta proposatzen dituzte aktibitateak. Harremana izaiteko ere bai, klaseetatik kanpo, bisitetan edo kafe baten aintzinean ere bai, baina euskararen praktika bultzatzeko. Dener zabalira, helburu bakar batekin euskaraz mintzatzea ikasleak helduen einean, baina lehen urrats hori gainditzea bizian eta ez beti gure gau eskolan gurekin zen, eta gurekin ez dute bat ere lotsarik esiatzea, baina hori behar dute urrats hori eman bizian gero euskaraz mintzatzeko. Beraz, Amikuzeko gau eskola deitzen dugu, nik konsideratzen dut arnaz gune bat bezala, nun eta ikasleak etortzen dira, konfientzia dute gurekin eta euskaraz mintzatzeko. Badakite leku babestua dela eta babestuak direla euskara praktikatzeko. Beraz, hori segitu behar dugu, behar genuke ere bai Amikuzen, baina beste leku guzietan ere iparraldean, arnaz gune horiek pixka bat gehiago, ikasitakoa praktikan emateko bizi sozialean, emagun izan, kafe baten aintzinean, edo zineman, edo liburutegi batean. Ez dute maleruski gurekin baizik euskara ikasiko. Gu hor izanen gira haien laguntzeko, eta bainan kanpoan behar da hizkuntza politika azkar bat ikasle horiek erabiltzeko ikasten duten guzia. Etorkizuna behar dugu eta aurten izan zen ere bai gure kanpainaren leloa euskara eroso bizitzeko, bai guretzat, euskalunentzat behar dugu ere bai posibilitatea izan kanpoan euskaraz bizitzeko, baina ere gure ikasleentzat, beraz etorkizunari begira behar dira olako arnaz gune horiek sortu euskaraz praktikatzeko sinpleki euskaldun baten eskubidea delako. AEK mailan izan genituen gora behera batzu eta beti sutitu gira eta beti hor gira eta joan gira handitzen, joan gira profesionalizatzen eta hori da guretzat biziki importanta da orain aitortua gira formakuntza zentro bat bezala. Naiz eta ez dugun sekulan ahantzi gure AEK nor giren, nuntik etortzen giren, baina formakuntza zentro bat gira, argi eta garbi, eta etorkizuna positibo izaiteko seinalerik ez da. Baina gu hor izanen gira seinale horiek positibora eramaiteko.